Egunon, jakin ezazue, orain, 35 urte gertatu zen bezala, gaur egun ere, ekitaldi hau oztopatzeko aleginak egon direla. Gaur bertan, audientziatik, Jose Luis Elkorok paraitzen duen egoeraz askatasunez hitz egiteko debekoa jaso bai dugu. Herri baten bilakaera, historikoan egoten dira une erabakigarriak, iragana eta etorkizunaren arteko bidegurutzea irudikatzen dutenak. Bidegurutze historiko erabakigarria ireki zen Euskal Herrian Frankoren heriotzarekin. Aukera paregabaia ireki zen herriak amesten eta abesten zituen aldarrikapen demokratikoak egi bihurtzeko. Herri oso baten ametsak egi bihurtzea ez dordea lan erreza. Ametsak, amesgaizto ere bilekatu daitezke, herriaren gehiengoaren borondataren gainetik ezkutuko interesak nagusitzen direnean. Askotan, gogorrak, zailak eta etxigarriak izan dira Euskal Herriak bizi izan dituen azken 35 urteak. Baina gure herriak amets egiteko eta bereziki ametsa borrokatzeko erakusi duen kemenak lortu du berriz ere loratze berri bat. Euskal Herria bihotzean eta gogoan daramagun alkate eta udal hautetsiak bildu gara gaur Etxarriarana zen. Hemen bildu gaitu oroitzapen bizi batek. Duela 35 urte guk gaur daukagun ardura bera zuten Euskal Alkate eta zinegotzi batzuek Etxarriaranatzeko udaletxe honetan egin zuten ekitaldiaren oroitzapenak. Baina gure gaurko begirada ez da iraganeko ikuspegiaren hortzimu gurrunetan galduko. Gure herriaren etorkizuna delako, gure kezka eta arranguraren arrazoi nagusia. Eta 1997ko urtarrilaren 16an, Euskal Herri osotik Etxarriaranazera etorritako alkate eta udal hautetsiek egin zituzten hiru herri aldarrikapenek ez dute tamalez gaurkotasunik galdu. 1997an bezala, gaur ere amnistia, euskararen ofizialtasuna eta burujabetza ezinbesteko osagaia dira demokrazia eta bake egoera berri baterako. Euskal preso politiko guztiak etxean eta libre behar ditugu, gatazka politikoaren behin eta betiko konponbiderako bidean ezinbesteko urratsa delako. Baina orain 35 urte eta gero, gatazka politikoari behin betiko konponbidea emateko aukera berri bat ireki zaigu. Bestalde, duela ez asko, haietako bake konferentziak onetsi zuen adierazpen bakea eta demokrazia eraikitzeko ibilbide horria zehazten du. Konponbidea behin betiko eraikitzeko, gatazkari arrazoi politikoi eman behar zaie irtenbidea. Bide honetan, aurrera egiteko herritarren parte hartzea, eta herritarren erabakiak izan behar dira guztionzako erreferentzia nagusia. Maila batean edo bestean, herritarrak ordezkatzeko ardura dugunok, konpromiso sendo hartu behar dugu, herri prozesu honen garapenerako behar diren baliabideak eta tresneria politiko instituzionalak albidetzeko. 35 urte hauek ere erakusi digute oker zeudela, pentsatzen zutenek Frankoren heriotzarekin euskera salbatua zela. Egia da, herri ekimenetik eta baita hainbat erakunde publikotatik lan handi egin dela euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko. Lan horren lekuko dira besteak beste, webaren iharduera, euskarazko komunikabideen ugaltzea edota euskalgintza osoaren elkarlana bultzatzeko sortu den kontseiluaren ibilbide oparoa. Baina gaur-gaurkoz, Euskal Herriak ez du lortu euskara arrisku egoeretatik ateratzea. Bio eta kultura aniztasuna babestu beharreko baloreak dira globalizazioaren aroan. UNESCOk aitortu berri du euskara desagertzeko arriskuan dagoen hizkuntza dela. Euskerak ofizialtasuna eta aldeko politika behar ditu komunikazio funtzio guztiak betez herri oso baten hizkuntza gisa bizirauteko. Euskerak bizi duen egoera larriaren adierazle da Euskal Herriko eskualde anitzetan euskaraz ikasteko dagoen ezintasuna. Nafarroan, aurten 25 urte betetzen dira Baskuentzaren legea ezarri zitzaigula.
Hizkuntza bazterketa bultzatzen duen legea da, eta hezkuntza publikoan euskarazko ereduetan ikasi nahi duten milaka herritarrei ukatzen zaie eskubide hau. Eta gaur egun, herri ekimenez, eraiki diren ikastolak ixteko arrisku bizian daude, gobernua bultzatutako itotze politikoaren ondorioz. Lodosa, Sartaguedako ibilbide ikastola da kaso. Etorri alda norbait. Egoera larrian daude baita ere, zehazka biltzen diren Lapurdi, Basenafarroan eta Xuberoko ikastolak. Ezin dugu ontzat eman, ikasle bakar bat ere euskaraz ikasteko eskubiderik gabe egotea. Herritarren bultzadak eta erakunde ezberdinen konpromisoak bat egin behar dute Euskal Herria euskalduntzeko herri auzolanean. Ikusirik, gatibu ditugu Euskal Herriko zazpiron seme-alaba eta gure euskera, gure hizkuntza ere bai, eta Espainia eta Frantziaren politika ukatzailearen gatibu egonda, esan dezakegu Euskal Herria bera dela preso dagoena. 2012 urtea, oroimenerako urtea da. Batetik, gaur oroitu dugu foruen desaustapenaren 100. urte muga salatu zutela 1977an Etxarrira etorritako alkate eta udal hautetsiek. Baita ere ospatzen dugu Etxarri herriaren 7. mendaurrena. Eta bestetik, oroituko dugu duela 5 urte Gaztelako armadak Nafarroako erresuma indarrez konkistatu zuela. Baina azpimarratu nahi dugu 2012 urtea batez ere aldarrikapenen eta eraikuntzaren urtea izan behar dela. Aldarrikatu behar dugu Euskal Herriari bere askatasun demokratikoen aitortza zor zaiola. Herri bezala dugun erronka da aro berri bat irekitzea, ukazioaren aroari amaiare emanez eta gure herriaren hitza eta erabakiak errespetatuz. Burujabetza osoa berreskuratzea beharrezkoa da Euskal Herriarentzat. 21. mendean bere biziraupena ziurtatzeko. Krisi ekonomikoaren gordintasuna nabarmentzen ari da ekonomia antolatzeko tresna eta botere politikori gabe ezinezkoa dela herritarren beharrizanak asetzea. Eta baitzeko gaur, hemen, Euskal Herriaren erdigunetik proposamena luzatzen dizuegu udal ordezkari, erakunde eta herritarroi gure herriaren eraikuntza eta egituratze politikoak eskatzen duen ahalegin kolektiboan konpromiso sendoak hartzea. Eskerrik asko etorri zareten denoi eta segi ezagun aurrera. Eta orain, alkateak egindako gogoeta horiek entzunda, gaurko ospakizun handi hau duela 35 urte bezala amaitu nahiko genuke ekitaldi simboliko baten bidez, gure udaletxea bihurtuko dugu oraingoan protagonista aurrera dantzariak.
hunkigarria izan da benetan. Gaur orduan bezala gure udala txuri, gorri eta berdez jantzi dugu eta gure eskubideak aldarrikatu ditugu. Ikusiko zenuten bezala udaletxaren balkoian izan ditugu zenbait ordezkari, bi zinegotzi. Orduan, duela 55 urte, ikurrina jarri zuen zinegotzia Jose Miguel Arbizu eta gaur egungo zinegotzi den Edurne Igoa. Eta bestetik bi emakume, ikurrina josi zuten bi emakume, Juli Larraza eta Pakita Arratibel. Laukote horrek iragana eta gairoa irudikatu dute balkoian. Eta eskerrik asko bestetik etorkizuna dantza taldeari agurra dantzatzeagatik. Eta besterik gabe, ekitaldiari bukaera emanen diogu bertaturatu zareten guztioi eskerrak emanez. Eta amaitu aurretik, udalaren izenean eskerrak eman nahi dizkiegu gaurko ekitaldia antolatu duen talde eragileari, herritarrez osatutako talde eragileari, eta baita ere Etxarri 2012 egitasmoko kideei. Txalo bera bat aiondako. Eskerrik asko etortzeagatik egun eder honetan eta orain deno gonbidatuta zaudete Etxarriar guztion izenean auzatera. Eta oroitu, hitza eta erabakia geureak dira.